Dani, Saioa, Inigo, Urtzi, Ana eta Alberto Despertar los Sentidos dantza konpainiaren parte dira. Simplemente film dokumentalaren protagonistak ere badira. Nik uste, erakargarriena ezala batetikan esate dizut, ezta Down sindromea izan da ere, ze persona bereziak dien, eta benetan ze maila daukaten, ezta, maila humanoa esan nahi dut. Y que nos vean a nosotros, como artistas profesionales. 10 artista, denak Down sindromearekin, baina denak oso persona aberatsak. El amor. Istorio erreala zuzendu du Jon Anduezak. Dantzariekin Orinonen iragandako opor batzuen erretratua da. Te vas a enamorar si lo vas a sufrir. Tal fue una tontería. Principalmente materialak bi hanka ditu. Batetikan eurak, euren konversazioak, euren izakera, euren mundua ikusteko modua, eta hori guztia isladatzen da ondo, ezta? Eta beste alde batetik, argumento general bat eman genion, dantzaria diren neurrian, egonaldi hori egiten genuen bitartean, juntzitezela eurak prestatzen, azken egunerako emanaldi bat. El sábado a las 10 en la playa de Oriñón, el grupo Despertar los Sentidos va a hacer un espectáculo inolvidable, para que estéis todos invitados. Me pareció interesante. Interesgarria iruditu zitzaidan filma, dantza duelako oinarri, eta horretaz gain, pertsona horiek ere maitasun harremanak dituztela, eta elkarrizketak eta eguneroko bizitza daramatela erakusten duelako. Se desenvuelven en el día a día. 2001 ezkeroztik Sara Ramirezek gutxitasunen bat duten gazteekin egin duen lana islatzen du Simplementek. Mis objetivos son Diren modukoak direla onartzea, hori da guk nahi duguna, askotan egiten ez dutenagatik edo egin ezin dutenagatik baloratzen ditugu eta. lo que no pueden llegar a hacer. Entonces queremos que... Gizarteak entzutea eta errespetatzea nahi dugu. También. Coger más independencia. Independentzia lortu dute, autonomoagoak dira, dantza dela eta, eura bakarrik jazten eta makillatzen dira, balioak eduki ditzaten saiatzen gara. Responsabilidades, horarios. A las 6 me levanto. A las 7 menos 5 fecho y luego yo tengo que estar trabajando. A las 7. A las 7. Zazpiterdi lotura films eta puxtarri ekoiztetxeen eskutik 40 grabaketa orduren laburpena egin du Mapache kolektiboak. Aurre gidoirik gabeko istorioa, protagonistek eurek sortu dute naturalki. Hasieran kamerekin urduri nengoen. Azkenean eskatzen zitzaiena da eurak izatea, ahazteko neurri batian kamarak atzean dituztela, eta saiatzeko izaten egunerokoan diren bezala. Emaitza simplea da, amodio, desamodio, dantza, bizitza eta Down sindromea dutenen istorioa. Ikusten gaituenak, ikus dezala, garena erakusteko gai garela. Nabarmentzen dugu, ikusten duen orok nolabait pelikularekin enamoramentu bat etortzen zaiola, ezta? Eta guretzako oso polita. Hurrengo astean du estreinakoa Simplementek. Dokumentalaren proiekzioa eta dantza konpainiaren azken muntaiaren emanaldia eskainiko dituzte asteartean Victoria Eugenia Antzokian.